FM. Nahi genuke gaurkoa beste moduren batera hasi, baina ezin. Beste elketa matxista bat izan da Euskal Herrian, Lapurdin, Donibane Loizunen. Beste bat diogu, enegarrena delako, biktimen kopurua handitu ari delako urtetik urtera, baina gainera, kasu hau ez da berria. Kontua are larriagoa da, ikusitan nondik datorren. Aprilaren 24an kaleratutako Berria FM-en zera kontatu genuen, gizon bat atxilotu zutela Ziburun, emakume bat, haren bikotekidea, hotel bateko leihotik erori ondoren. Ordurako jakina zen gizonak aurrekariak zituela indarkeria matxistagatik, galdeketapean izan zuten 2 egunez, baina aske utzi zuten gero, zaintzapean, froga nahikorik ez zutelako. Bien bitartean, ospitalean zen emakumea, hil edo bizi, oso larri zaurituta. Eta esan bezala, apirilaren 24an kontatu genuen hori hemen, horraino zegoen jakitea. Kontua da, Ziburun zauritutako emakume hori xebera dela, Donibane Loizunen hilik azaldutakoa. Izan ere, hainbat egunez ospitalean izan ondotik, azkenean lortu zuten egonkortzea, eta erietxean zen, baina desagertu egin zen asteazkenean. Ostiralean, maiatzaren 3an, hilik aurkitu zuten hotel batean, eta poliziak Andrearen bikotekidea atxilotu zuen. Jeron Burrier Baionako prokuradoreak baieztatu du ikerketa bat abiatu dutela, aldez aurretik prestatutako hilketa bat izan ote den argitzeko. Zehazki feminizidioa aipatu du prokuradoreak, baita krimen bortitza ere. Eta gogorra da, ze kontatu genuenean Ziburun erori ondotik oso larri zegoela Andrea, aipatu genuen, modu nahiko hipotetikoan, baina aipatu genuen hilko balitz, oraindik ez genekielako, 119. biktima litzatekela 2003tik Euskal Herrian. Bai, eta orain beste kolpe batez, baina baieztatu da azkenean. Bai, horregatik. Orain bai, kontatu dezakegu biktima gisera. Hain zuzen, 2003tik Euskal Herrian hilduten 119. emakumea da, Donibane Loizuneko kasua, indarkeria matxistaren 119. biktima. Aurtengo lehenbizikoa. Eta kasu honi loturik, ertz bat, nabarmentzearren zera. Ziburukoa gertatutakoan, poliziak ez zuen froga askirik ikusi gizona atzemateko eta horregatik utzi zuten libre, nahiz eta ziotenez, hilketa saiakeragatik abiatutako ikerketa itxigabea zuten. Bueno, are gehiago, emakumea leihotik erori zela ikusirik, suizidioaren hipotesia lantzen ari zen polizia, eta zabaldu orain kakotxak, bazituelako aurrekari psikiatrikoak eta joera suizidak. Ez omen zen argi zer zegoen kasuaren muinean. Baina orain bai, orain prokuradoreak dio, gizonezkoa atxilo izanen dutela epaiketara arte. Igual gogorra da horrela esatea, baina honezkero emakumea hila dagoenean hartu dute erabakia. Berandu beraz. Begiz jota omen zuten gizona, ala zioten, baina gauzak argi edo orain ikusi eman dituzte eta ez lehenago bai. Kasu hau beste behin da zerbaitek edo gauza askok huts egiten duten seinale. Tira, kasu hau eta beste mordo bat. Gogoraraziko dugu datua, bai? Matxismoak 119 emakume hilditu 2003tik Euskal Herrian, esan dugun bezala. Eta honezkero esana dute mugimendu feministak Euskal Herriko txoko askotan deitutako elkarretaratzeetan, baina Berria FM-en ere nahi dugu errepikatu aldiro. Aski da. Aski da. Berria FM. Berriako podcasten gisa. Berria FM. Esandakoa, hilketa matxistarena izan da tamalez maiatzak ekarri digun lehen albisteetako bat, baina aurrera jarraitu beharko dugu, beste konturen bat ere badugulako gaurko ez, aipamena merezi duen beste notiziaren bat. Bai, eta asko lirateke, ekarreneko genituzkenak jakina, beti gabiltza malabaretan, ezinbestean egin behar baita hautaketa, batzuk kanpoan usteko, ez da din saio bakoitza izugarri luzatu eta luzatu, hori bai. Eta ez da erraza izaten aukeratzea, ez? Ez da erraza izaten, eta horregatik eskerrak beste batzuen gomendiok ere gidatzen gaituzten horretarako. Diozu beste batzuk, baina askotan da pertsona bera, ez? Eta berriako aparteko ez, ari naiz galdezka, eh? Bai, nire kasuan askotan da, ama. Ja pistak ematen. Bueno, ez dakit apurka egin, pistak ematearen hori, ez dakit aurreratzen joan dagoeneko, hortxe nabil, nola egin, gaurkoan. Bueno, pixkanaka joanen gara, esantzazu entzuleek jakin dezaten, amak, bueno, ez dakit esan duzunaren izena hemen, Marian. Aipatu izan duzu, bueno, Marianek. Marianek ze gomendatu zizun ona ekartzeko.
Lenguan, telefono mezu bat jaso nuen, WhatsApp bat, eta, zerbait idatzita, eta ondoan badakizu askotan berbidaltzen duzunean mezu bat agertzen da, askotan berbidalia. Hori agertzen zen mezu hontan ere, eta idatzita, esteka baten ondoan, irakurri eta firmatu. Eta zer zen, oraintxe esplikatuko dizueden hau, eta horregatik ikusi dut merezi zuela hona ekartzea European Citizens Initiative, jartzen zuen, My Voice, My Choice. Eta bertan dira, esteka klikatuz gero, egitasmoari buruzkoak, esplikatuak. Oso laburki esan da, hau da kontua. Europako hainbat feministak herri ekinbide bat abiatu dute, Europako batzordeak programa bat ezardezan abortatzea debekatuta edo oztopatuta duten emakumeei laguntzeko. Eta helburua zenbakitan ere neur liteke, gaur-gaurkoz, ekainaren 5erako 1 milioi bat sinadura bildu behar dituzte. Hori sintesia, bai, diozuen bezala, laburpen sintetizatua, baina gehitu genezake, jakina, pista gehiago, adibidez, nire ahotsa nire erabakia izeneko kanpainak zera nahi du zehazki. Europako batasunean abortatzeko eskubidea bermatu dezala. Horretarako 1 milioi bat sinadura aurkeztu nahi dituzte, Europako batzordean, baina dena dela Europako Parlamentuak ez du eskumenik osasunaren eremua arautzeko. Beraz, hori dagakoa, nazioarteko programa bat ezarri nahi dute Europako batasunak finantza ditzan haurdunaldiak eteteko egin beharreko leku aldatzeak. Badu mamia gaiak, baditu ertzak eta azaldu beharreko faktore asko. Asko bai, baina azalpenetarako laguntza eskatzea zilegi denez, ezta? Beti da zilegi eta dagoeneko eskatua dugu babes txiki hori. Telefonoaren ariaren bestaldean behar luke honezkero Maite Asensiok. Haupa Maite, hor zaude ezta? Kaixo, bai, kaixo. Haupa Maite, ekarriko dugu gogora, Berriako kazetaria da Maite Asensio, eta gaur egun feminismo gaien arduraduna da egunkarian gainera. Eta hain justu ere ahotan genuen gaiaren arira, nire ahotsa nire erabakia izeneko kanpainaren aurkezpenaren kontura alegia, egitasmoan buru belarri ari diren bikiderekin mintzatu zerazu, Maite, Kristina Fallarasekin eta Luciana Pekerrekin, eta aletu dituzte haiek egitasmoaren nondik norakoak, zeure bidez dugu beraz gaur horiek ekartzeko aukera. Beraz, Maite, abortatzeko eskubidearen inguruan ailega daitezken neurri murriztailen beldurrak bultzatu galdu kanpaina hau orain, alegia, zer izaio izua zehazki? Eskuin muturraren gorakadari zaio beldurra eta haiek nahiko argi hitz egiten dute, ez? Eta Kristina Fallarasek testualki dio abortua simbolikoa dela eta eskubidea kendu gabe ere, formalki kendu gabe ere kendu egin daitekeela. Eta Italiako adibidea jarri dute. Nola Giorgia Meloniren gobernuak berriki onartu duen abortatzeko eskubideen aurkako taldeak kliniketan sartu ahal izatea, haurdunaldia eten nahi duten emakumeak aholkatzea beti komatxo artean, eta gainera beste lege reforma bat dute esku artean abortatu nahi duten emakumeei fetuaren taupadak entzutera behartzeko. Horretaz gain, ikusi dute, nabaritu dute Eslovenian adibidez abortuaren aurkako mugimendua nabarmen diruztatzen ari direla, eta baita Espainian ere Andaluzian adibidez, PP-ren gobernuak, nahiz eta Voxen laguntza beharrez izan gobernatzeko, Andaluziako gobernuak handitu egin duela abortuaren aurkako mugimenduaren finantzazioa ere bai. Zehaztuko dugu hau, Europan herriekin bide bat martxan jartzeko gutxienez 7 estatukideren partaidetza behar da. Kasu honetan 8 abiatu dute kanpaina, Austrian, Eslovenian, Espainian, Finlandian, Frantzian, Irlandan, Kroazian eta Polonian. Beraz, Euskal Herri osoko herritarrek parte har dezakete sinadura bilketan. Maite, asmoa beteko balitz eta lortuko balitz nazioarteko programa hori martxan jartzea, batipat nori litzaioke lagungarri, izan ere zein da egoera gaur egun? Kalkulatzen dute Europako batasuna osatzen duten estatuetan 20 milioi emakume inguruk ez dutela abortatzeko eskubiderik, segurtasunez, libreki eta doan. Hainbat arrazoirengatik, herrialde batzuetan debekatuta dago, haurdunaldia borondatez etetea, beste batzuetan legez baimendua dago, baina ez da librea edo ez da doakoa, eta beste batzuetan daude bestelako arazoak edo oztopoak, hala nola Hego Euskal Herrian eta Espainian, adibidez, paperik ez duten emakumeentzat oso zaila da
osasun sistemarako sarbide izatea, eta gainera, inguruan dakigunez, kontzientzia eragozpenak eragiten du sistema publikoan abortatu ezin izatea. Hortaz, ekinbide honekin lortu nahi dutena da, nazioarteko programa bat abiatzea, Europako batasunak finantza ditzan, haurdunaldiak eteteko egin beharreko, emakumeek egin beharko dituzten leku aldatzeak. Eta horrela finantzatzea, batasunak berak, prozesu guztia segurtasunez egin ahal izatea. Adibidez, Polonian debekatua dago abortatzea, baina programa horren bidez, Polonian abortatu nahi duten emakumeek, aukera izango lukete, Alemaniara joateko, edo beste herrialderen batera joateko, Europako batasuna finantzatuta, segurtasunez abortatu ahal izateko. Badirudi, eta hala nabarmendu dute egitasmoaren antolaketan ari direnek ere, abortuaren auziaz dela inoiz desagertzen, ez? Zer du atzean berez abortatzeko eskubidearen kontrako mugimenduak? Izan ere, diote bizitzaren alde ari direla, familiaren alde, baina errealitatean zer du muinean? Oso interesgarria da Luciana Pekerrek kontatzen duena, bera argentinarra da, eta gainera Argentinatik ihes egin behar izan du orain dela hilabete gutxi Javier Milei presidentetza hartu duenean, eta adibide jartzen du Javier Milei egiten ari dena, ez? Adibidez, nola finantzaketa kendu dietela, abortatzeko botikak egiten dituzten zentroi, edo neraben haurdunaldiak saihesteko programa itxi egin duela, antizorgailu batzuk debekatu egin dituela, eta abar, ez? Nolabait ere, esaten dute, abortuaren aldeko, abortatzeko eskubidearen aldeko borroka hori simbolikoa dela, eskuin muturrarentzat ere simbolikoa delako, ez? Begiz jota dituztelako emakumeen eskubideak. Eta Luciana Pekerrekin jarraituz, Milei eta bere taldeak egiten ari diren hori, biziaren edo familiaren edo amatasunaren alde egiten dutela, esaten dute, baina berak esaten du guztiz kontrakoa dela, ez? Eskuin muturraren bihotza gorroto misoginoa dela eta emakumeen zapalkuntza dela. Beraz, hori dago horrelako mugimenduen atzean, gorroto misoginoa eta emakumeen zapalkuntza. Ederki Maite, bukatzeko gogora ekarriko dugu, helburua zein duten, ekainaren 5 milioi bat sinadura biltzea, martxan jartzeko ekinbide hau. Eskerrik asko argibideak emategatik Maite, eta izanen gara besteren batean. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Mintzatuko gara lasaiago beste batean, bai. Agur Maite, mi esker. Agur. Berria FM. Berriako podcasten gisa. Berria FM. Ia orain lotura ateratzen zaidan nahi bezain ongi. Zu ona zara alakoetan. Ona izaten naiz batzutan tarteka, baina gaur ia ateratzen zaidan. Kontua da, abortatzeko eskubideaz aritu garela arestian, hau da, haurdunaldia eteteko eskubideaz, eta horrek ez beti, baina badu jakina zeikusia amatasunarekin edo ez amatasunarekin. Hobeki esan da, amatasuna beste modu askotara ere gerta daiteke bai, baina baita honekin ere ez da horrela ere jakina. Eta baitu gauzak nola ailegatzen diren tarteka, ematen du kasualitateak tarteka ongi datozkigula, ze jakina denez, maiatzean ospatzen da herrialde gehienetan amaren eguna. Eta behitu xue, hau agian ez da horren ezaguna, baina familiarena ere maiatzean ospatzen da, 15ean. Hori ere apuntatuta ekarri dut. Maiatzean hori ere. Bai, hori kasualitatea edo ez dakit, baina... Eta maiatzean 15ean toki guztietan, ze hori ere badira diferentziak, Dakidana da, Nazio Batuen Batzar Nagusiak ezarri zuela eguna, 1993an eta 1994tik ospatzen dela egun horretantxe. Hori da dakidana. Bale, galderak nizut, ze kontua da, eta hau egia esan da, ez da hain ezen bestean jakin beharreko zerbait, ez da, baina amaren eguna ez da toki guztietan egun berean ospatzen. Eta guri dagokigunari so, egin dutalako, kuskuseatu nonbait, eta behitu. Ego Euskal Herrian dagoeneko ospatua da eguna aurten, maiatzeko lehenbiziko igandean baitu zita, beti, aurten beraz maiatzaren 5ean izan da, baina iparraldean aldiz, aurten maiatzaren 26an ospatuko dugu, maiatzeko azken igandean ospatzen delako, edo kasu batzuetan ekaineko lehenbizikoan, hori ere jakin dut, baldin eta azken igandea mendekoste baldin bada. Ez nekien, baina ados. Bai, eta honekin lotuta dena dela,
badakizu zergatik diodan dela maiatzean herrialde askotan? Ez dakit, udaberria? Hori, ez etzazu irri egintzeko, kasu batzuetan bai, omen du lotura loratzearekin ere, Bai, bakigu loratzea eta aurrak Bai. eta dena delakoak, baina honi buruz ere aritu naiz pixka bat informazioa bilatzen, bazen estatu batuetan Julia Ward Howe poeta eta ekintzaile bat, eta bera hasi omen zen 1865ean, pentsan noendik datorren hau, halako sezesio gerraren testu inguruan, halako protestak egiten, edo elkarretaratzeak, manifestazioak, sezesio gerran hildako amen alde. Bueno, hortan inspiratuta, Anne Harbisek ere hartu zion lekukoa, berdin egin zuen, halakoak gertatu. Eta hori maiatzean egin zen, eta beraz hori baliatu zuten estatu batuetan behintzat mantentzeko, maiatzeko bigarren iganden kasu honetan. Baina, adibidez, Hego Euskal Herriari dagokionez, 36ko, buruz dakite, 36ko gerraz geroztik, maiatzean egiten da, zergatik eta, maiatza delako Maria Virginaren hilabete. Vale. Beraz badu bere mamia, baina zehazki udaberriarekin lotuta... Loratzeren bat edo bazegoen nonbait, baina bueno. Yeah. Bale, mi esker uxue informazio honengatik, ze, aitortu behar dut ez nekiela hainbeste amaren egunaz, ze, ospatu ere ez dut ospatu gehiegi, nik, behintzat. Baitu nik erez, baina sare sozialak beteta ziren, berriki Hego Euskal Herrian behintzat, zorionak ama eta alako ez beteta ikusi ditut, eta gozotegiak ere bai, ez dakiti, ikusi duzun, erreparatu diezun erakusleioei. Bai, aurten agian normalean baino gehiago erreparatu diet, eta nire ere arreta eman dit, nola bete diren sareak mezuekin, ze, olako egunen inguruan orokorrean beti ikusten dira mezuak han eta hemen, eta, sare sozialetan bezala publizitatean eta bar. Baina dena dela amaren egunak eta berdintzaiteko azian familiaren naziarteko egunarena ere sartzen badugu, baina balio baldin badu gaiaz, ganoraz edo hitz egiteko, hausnartzeko amatasunak ekar dezakenaz, edo ama izan nahi eta ezinak, edo ama izan nahi ez izanaz, edo dena delakoa, horretarako baldin bada, ados, aurrera. Ni ere ados, ez dut kontra eginen inondik ere, eginen dugu aurrera horietan guztietan, arakatuko ditugu, baina aurrez, behitu, amaren eguna gora bera, ark dakartzan kontra esan guztiekin, badakizuane besteren hitzek laguntzen dutela alakoetan asko, adierazten behintzat zeharitatik egin daiteken tira, eta hauxe aurkitu dut bilatzailean jarrita, honintzan beitak idatzitako ama izeneko zutabearen partetxo bat da, zehazki 2018an plazaratutakoa, beraz, partetxo hori irakurriko dut. Zentro komertzialek asmatu zuten amaren eguna, eta bla, bla, bla. Baina zein erraz jausten garen gu, haiek inposatu nahi diguten ustezko amatasun eder horretan, zein erraz justifikatzen dugun norbera izatea ere usterainoko sakrifizioa. Ama izateko persona adina modu daudela onartu ordez, txarrak eta onak izendatzen ditugu. Nahita edo nahi gabe, etengabe. Bularra ematen diona inuzentea da, ematen ez diona axolagabea, ibilbide profesionala bazterrean uzten duena gajoa da, uzten ez duena berekoia. Zesanen dugu, oie guztiak egunero gertatzen dira ez, baina agian haren abarmenago olako egunetan. Bai, eta etxoin ze beste puskatxo bat ere ekarri dut, eta orduan bai ekinen diogu elkarrizketatxoari. Sakrifizioa goresten da etengabe, dio nintzak, zineman, musikan, antzerkian, irudipena dut ama eta ama Virgina nahastu egiten direla. Amaren atzean emakumerik ezpalego bezala. Ama Virginaren moduan agindu jainkotiar bat jaso izan balu bezala. Desioa galdu izan balu bezala, haragirik ezpalu bezala. Uste dut, honintzen beitak eman dizkigula gako batzuk amatasunaren inguruan sortutako iruditeriaz, ideiez, eta, eraikuntza komplexu horretaz guztiaz. Ona da, honintzen. Bai, beti. Ze, gu ona zerbaitera etorri bagara, oiek denak seinalatzera eta zalantzan jartzen saiatzera etorri gara, ez? Bestela zertara, ez da? Zertara gatoz bestela, ez bada hortako. Eta horretarako, zorionez, badugu zer irakurri edo entzun, nondik ikasi, jakina,
maistra handi asko ditugu, azken urteetan berezekin nabarmenari delako problematizatzen, amatasuna, zalantzan jartzen, inposatu zaigun eredua, baina alere batzuek segurenik pentsatuko duten arren gehiegi hitz egiten ari garela kontu hauetaz, guk argi diogu ez, hausnartzen eta lantzen jarraitu behar dugula. Nik uste gainera beti dagoela gai guztien gainean norbait kexue. Gehiegi ez dute garen gehiagiari hitz egiten gai batez edo besteaz, baina argi dago. Ze bai, ideia eta joera asko aldatu dira, zorionez, amatasunaren inguruan, adibidez, ez dut uste, orain jende askok pentsatzen duenik, behintzat belaunaldi gazteen artean, uste dut, erreproduzitzea denik emakumeon egiteko nagusia bizitzan. Ama, eta liberean emazte perfektuak izatea denik gure aspirazio bakarra. Uste dut edo usten nahi dut alako konbentzioak hautsi direla edo behintzat ez dutela garaibatean zuten pixu hori. Baina alere uste dut esan daitekeela lasai asko gainera hau amatasunak edo oroar familia tradizionalak sistemaren zimendu nagusietako bat izaten jarraitzen duela oraindik ere. Hori nabarmen. Bai, uste dute lasai esan dezakegula, bai. Eta, bueno, pertsona askok oso positiboki biziko dute amatasuna, eta familia bera ere, modu asko daudelako hauek bizitzeko, hori argi dago, baina ezin dugu ukatu gaur-gaurkoz eredu nagusia oraindik guztiz patriarkala dela. Eta modu berean patriarkala litzateke amatasuna zerbait individuala balitz bezala ikustea eta eremu pribatura zokoratzea. Hau da, emakume edo haurdun gelditzeko aukera dugun gizaki guztioi, eta harritu ezin dutenei ere bai beste modu batean. Finean, denoi eragiten digun zerbait izanik, guraso izan ala ez eta izan nahi ala ez, zerbait kolektiboa da eta beraz guztiz politikoa. Eta hain justu horregatik, landu beharreko zerbait dela ikusi zuen feminismoak aspaldi. Berez, foru formatu eta espazio askotan jorratu da gaia bai, bereziki azken urteetan, baina niri egia esan, gai hau lantza erabaki genuenetik, zuzenean burura etorri zitzaidan Emagin elkarteak antolatutako ura. Emagin elkarteak duela kasik 2 urte antolatu bait zituen jardunaldi batzuk, eta izena hauxe zuten, ez amatasuna feminismotik. Ez hori parentesi artean, ez dakit parentesiak irakurtzen, baina ez amatasuna feminismotik. Donostiako Tabakaleran egin zituzten horiek, eta han amatasuna gizarte erakunde gisa aztertu zuten ikuspegi diferentetatik. Eta esan behar dut, izena bera ere, genien bezala oso egokia iruditu zitzaidala, amatasuna denontzako gogo eta gaia izan daitekelako, berdin amentzat, ez amentzat edo beste gozientzat. Bai, ni horitzen naiz, bere garaian, justu niri ere deigarria egin zitzaidala eta gustatu zitzaidala, hain zuzen ez amatasunak ere sartu zituztela akuazioan, izenetik beretik. Bai, eta gainera uste dut haiek ere entzuna diet, hausnarketa bat egin zutela aurretik ere, erabakitzeko nola, eta, uste dute asmatu zutela, eta nik ere, esan den diogu ez da asmatu zutela horrekin. Eta horrexegatik, haien ikuspegia interesgarria eta haien jakintza argigarria dela ikusita, emagineko kiden gana jo dugu, amatasunaz, ez amatasunaz, eta familiaz gehiago hausnartzeko eta solastatzeko, eta gurekin dugu horregatik Ainara Lasa emagineko kidea. Kaixo Ainara, ongi etorri. Bai, arratsaldeon. Kaixo Ainara. Amaren eta familiaren egunak garaiontan ospatzen direnez, Ainara, aitzakia ona iruditu zaigu horietan arakatzeko berriz ere, eta seguru zurekin hobeki ginen dugula, eskerrik asko beraz. Eta hasi, baieztapen batekin hasiko gara. Beharrezkoa da arrakalatzea edo iraultzea edo behintzat zalantzan jartzea bai amatasunarekin loturiko egungo iruditeria nagusia, bai eta ari loturiko ideiak ere, inpresio hori dugu, eta hori espaldi jarri zuen mai gainean feminismoak, Ainara? Bai, ezinbestean. Uste dut, nik ere emaginen izenean, hitz egiten dut eta jartzen ditut hitz hauek, baina, intentzio daiki bat du orokorrean jendartean, gaur egun nagusiki dakagun amatasunareko iruditegiak, honetaz jabetzea ezinbesteko urrats feminista da, eta gure abia puntua honetan argia da, ugalketa eredu hegemonikoak eta oinarri duen familia nuklearrak ondoezak sortzen dizkigu, sortuko dizkizu, eta honetaz jabetzea ezinbestekoa da, arrakala hontan eragiteko. Eta, barkatuko diazue, hasieratik esan nahiko nuke, batzuk atzoko eguna ez dugula ospatu, ez bizi, baina aitzakia polita bada honetaz hitz egiteko, ongi etorria.
Badakigu ama izateko desira ez dela naturala, eraikia dela, zuk esan duzu oraintxe, patriarkatuaren eta kapitalismoaren mesedetan eraikia da gainera, baina nola sortzen da desira hori, zer helbururekin eta zer eragiten du emakumeongan? A ber, bueno, uste dugu amatasuna badala ez, emakume anitz guzti hori zeharkatzen gaituen gai bat, modu anitzean, baina aldi berian zeharkatzen gaituena, eta badakigu askotarikoak diela, amatasunarekiko bizipen hauek. Uste dugu beraz, izaera guztiz politikoa duen gai badala, eta esperientzia horretatik aritu behar degula, feminismotik. Eta gainea esaten dugu hau kolektiboa ere badala, amatasunarekiko dugun bizipena. Honetan, zuek diozuen bezala, desira hau jaiotzen garenetik, emakume izendatzen gaituztenetik bizi eta erdiesten zaigun sozializazioak du, honetan funtzio erabatekoa eta erabakigarria, Ekarri nahi ditut, 2022an ingenitun amatasun jardunaldian Lore Lujanbion hitzak, honek esatezun estrategia patriarkalak identifikatzeko eta irauzteko ezinbestekoa da, botere mekanismoek gure realitatea, gorputzak, desirak, beharrak eta praktikak sortzen dituztela aintzat hartzea. Diskurtsoak, honetan, kategoriak eta esanaiak botere mekanismo batzuk dira, eta prozesu konplexuen bidez gorpuzten ditugu. Hortik, eraikitzen ditugu desirak neurri handi batian, eta prozesu biologikoak, esan nahi dunak eta politikoak dira, eta boterea ez da kanpotik gehitzen baizik eta gorputzak osatu eta egituratzen, gorputzak osatu, sentitu eta egituratzen ditu, eta horiek dira neurri handi batian, heldutasunean edo denboran, guregan ernaltzen dian desira horiek, Eta, uste hortik erantzun dizuetela galdera, Bai, Adrienne Rich estatu batuarra da amatasunaren inguruan teorizatu duten pentsalarietako bat, beste askoren artean. Hark amatasuna instituzio gisa definitzen zuen, konstrukzio sozial patriarkal gisa. Maialen Berasategi katalanek Richen emakumeagandik jaioak liburua itzuli zuen, eta hain zuzen Maialenek berak azaldu digu zein den haren planteamendua. Entzunen dugu. Simone de Beauvoirrek, ikuspegi izoliz, seinalatu zuen amatasuna alimaleko muga bat dela emakumeentzat, espeziearen zerbitzuan ezartzen dituelako osoki. Shulamit Firestonek gero berretsi egin zuen hori, esanez amatasunak norbanakotasuna galarazten diela emakumeei eta beraz alienatu egiten dituela. Adrienne Richek, bere aurreko eta bere garaiko feministen pentsamendu horri segida emanez, baietz esan zuen. Amatasuna muga dela, alienazioa. Baina galdera bat erantsi zuen. Horrela izan behar aldu, ezinbestean. Richek izan ere, bere emakumeagandik jaioak liburuan, bereizi egin zituen amatasunaren instituzioa eta amatasunaren esperientzia. Harentzat, instituzio hori gizarte patriarkalaren sorkari bat da, haren zerbitzuan dagoena, haren arauen menean. Baina zer litzateke amatasunaren esperientzia, amatasunari instituzioa erauziz gero. Adrienne Richen iritziz, ez orain bezala opresio iturri bat, gizonen aldean desabantaila material nabarmenak dakarzkiena emakumeei, ez trikotomia ezinezko bat amorruaren, xamurtasunaren eta kulparen artekoa. Ez kate bat gure gorputzetik alienatuz gure gorputzera lotzen gaituena, baizik eta potentzial bat. Eskerrik asko ekarpena egiteagatik, elkarrizketa hontan uste dugu, pentsalari feminista hau ezinbestekoa dela, amatasunean, uste askotan ere gaina igual mugimendu feministan agendan amatasuna ez da izan lehenengo lerroko gaitegi bat, eta pixkate liburu honek oztarako ikaragarrizko ekarpen eta gonbitea egitea gaitu. Eta, bani bereziki, erabat gorpuzten ditut emakume honen bizipenak, eta bat iten dugu, berak proposatzen duenatik, eta hori, eske emakume
ama batek bere gorputzean bizitzen dituen bi errealitateak dira, ez? Eta hau gorputzetik pasagabe agian zailagoa da ulertzea, ez? Baino bueno, aldi berian amatasuna dan kontrol mekanismo indartsu hori amatasunak zaurgarri egiten gaitu eta amatasunagatik ere indarkeriaz zeharkatuak daude gure bizitzak, baino aldi berian, ez, esperientzia ikaragarrizko emozionala da, ez? Eta emozionetan gustartzen dira, berak aipatzen ditun bi errealitate horiek, ez? Eta bueno, guk gehituko genuke hortan, ez? Gaur lankide batek esan dit, Arian Mazala ere poeta, jakiten, eta bueno, poesia batek dio, ez? Nola da posible hainbeste gorrotatu, ez? Eta aldi berian hainbeste maitatu gure haur hauek, ez? Bueno, gorrotatzen ditugu, bizitza askoz ere pobreagoa eta zaurgarriagoa egin digutelako, ez? Neurri handi batian ere bizitzako etapa batzuetan zaila dalako gaur egunez, espektatiba guzti horiek, ez? Sistema jartzen dizkigun espektatiba guzti horiek betetzea, eta bueno, horrekin, etengabeko burruka batian, ez? Bihurtzen dalako amen egunerokotasuna, ez? Eta, bueno, ez dakit, uste dut saiatu naizela borobiltzen, jarri dituzuen hitz horiek, eta sentimendu kontrajarrietara garamatza, eta kontzientzia honetatik hausnarketa feminista oso garrantzitsua egiten duen entxalaria da, bai. Aipatzen duzu espektatiben kontrako borroka hori, ez, borrokan aritu beharra inara, ikasten da borroka horretan? Nola ikasten da? Bai, asko. Bai, eta borroka guztiak bezala, merezi dute, ez? Fiskat gu behintzat emagin elkartean ditugun amatasun eta ez amatasun anitz guztien artean, prozesu honetan elkarrekin, ez? Ikasten ari gera, bereziki deseraikitzen heteropatriarkatuak eta familia nuklearrak saldu dizkigun, hori ez, faltsukeria guzti horietatik, ez, eta pixkat askatasun edo zoriontasun justuago baten bizitzeko tresnak gorpuzten. Baina berezi du. Bai, amatasunak dakartzan kontu horietako bati erreparatuta, Ainara, impresio bat dugu, ia zer diozun, sarri ez alden gertatzen, emakumearen identitate propioa, ez dakit, ezabatuta, behintzat lausotuta gertatzen dela, ama bihurtu eta bere alakoan, ez? Ematen duela, bueno, eta ematen du onarpen handia duela, horrek oso asimilatua dagoela, lehenbizi, emakume bat, ama baldin bada, lehenbizi dela ama, eta gero bakaso, zarela emakume, zarela langile, zarela militante, zarela maitale, edo zer nahi identitate, ez? Ez dakit, iruditzen zaizun, badela horretan lanketa bat egiteko premia, ez? Bueno, hori gertatzen den, uste duzun, lehenbizi, eta baden ala baldin bada lanketa baten premia, hemen? Bida, galdera honen aurrian zalantzak ditugu, eta zalantza honetan uste dugu, oso baldintzatuta dagoela norberak nola bizidun bere identidadea, ez? Eta gure elkartean adibidez, egia da, ez? Batzuri ama egiteak beste identidade edo instituzio batzuetan mailakatze bat ekarri dio, baino badaude ere jarrera oso argiak, amatasunak ez ditula beste identidade edo estamentu batzuk baldintzatu, ez? Eta, hortxe, segun eta zure testu ingurutan eta zure kontzientzia, uste dugu, asimilazioa modu batekoa edo bestelakoa dela, ez? Eta uste dugu ere, feminismotik ere interesgarria dela esatea, dena ez da, ez gaitula amak den egiten, edo ez dakite nola ulertu, baino asimilazio bat ez dela zertan eman behar, ez? Eta batzuetan oso garrantzitsua dela ama izanagatik ere gure beste identidadeak indartzea. Zatik hori da neurri handi batian, ez? Sistema kapitalistari aurre egiteko edo iraultzeko izan dezakegune tresna garrantzitsu bat, ez? Gure lanbidea, gure harreman sarea, gure aisialdia bizitzeko moduak lehen esten jarraitzea, gure bizitzako denbora, ez, eta bizigarri egiten gaitun denborari tarte egitea, ama izanagatik ere bai. Eta kontzientzia hori uste dugu ere
garrantzitsua dela. Baina ulertzen dugu galdera, ulertzen dugulako neurri handi batian asko baldintzatzen dula amatasunak, ez? Gainontzeko identidadetan. Eta gero, identidadeak aldatzen dituen bizi prozesu bat ere badela ere egia da. Aipatu ditugu emaginek 2022an antolatutako jardunaldiak, eta hoietan ere, izenean berean adierazi zenuten amatasunari buruz gogoetatzea bezain beharrezkoa dela ez amatasunez mintzatzea. Zentzu horretan, ama ez izateko hautua egin dutenei begirako lanketa premiazkoa da, oraindik ere? Bai, lanketa premiazkoa da, uste degulako, oraindik asko dagoela egiteko, ez? Eta ez dut uste, doainik eta juizio soziali gabe posible dela gaur egun emakume baten bizitza etapa, ugalketa bizitza etapan ez jasotzea epairik edo gutxiespenik ama ez izatea erabakitzen dulako, ez? Eta erabaki hori gaina askotan kuestionatuta edo ezbaian jarriko da neurri handi batian. Horregatik, guk erdigunean jarri genuen eta erdigunean jartzen jarraitzen dugu autu bat ere izan behar dula ez ama kontzientzia eta ez ama izatearen erabaki hori, baina uste dugu ez dela doainik ateatzen oraindik eta hori salatzen dugu, ez? Eta jardunaldi horietan bizi izan genituen esperientzia desberdinak eta jardunaldi horien ondoren ere jaso ditugunetik, jaso ditugun esperientziak anitzak dira, ez? Baina askotan erabaki horren atzean daude juizio batzu, egoistatzat baloratzen den emakume bat bezala dela, gero, jaso ditugu beste ez da batzuk ez, bizitza ez kompletoa, edo ez perfektuaren ideia justifikatu eta argudiatu behar dute, ez? Etorkizun batean bakardadearen mehatxuak ere mintzatzen zaie, ez? Jendartean erabaki hori hartzen duten emakumeei, eta hor ere, ez egoera justu bat, uste dugu oraindik ez dagoela egoera normalizatua, eta asko dagoela oraindik egiteko, ez? Mandatu hori desegiteko, ez? Nola baita? Bai. Eta, ez dakit ez, beste gabe igual tartetxoa baipatu, edo aprobetxatu nahiko genuke ama garenok, iristen gehala gaur egun kontzientzia batera, ez? Gure inguruan ditugunean lagun sarean edo lagun komunitatean lagunak ama ez izatea erabakitzen dutenak, miresmenez bizi ditugula, ez? Erabaki hauek, eta hori erdigunean jarri nahi dugu, ez? Eta uste dugu ere gaina erdigunean jarri behar dela, ama ez izatea erabakitzen duten emakume hauek, ama garenak, baino askoz ere eskuzabalagoak, maitagarriagoak, eta bizitza gure baina aberatsagoa izan dezaketela zalantzarik ez dakagu, ez? Oso gauza individuala da, ez dago amatasunarekin lotuta. Eta, finean, tartetxo hauek erabili edo aprobetxatzen nahiko nituzke, adibidez, nire amatasunean ama ez diran lagun hauek betetzen duten papela erdigunean jartzeko, azkenian autu honen atzian ez dagolako lotua bestelako zaintzen edo bestelako aurren zaintzen eta maitasunen implikazioa, ez? Eta, uste dugu gauza ezberdinak direla. Oso ongi. Bestalde aldi berean badira ama izan nahi bai, baina zirkunstantziengatik ezin dutenak. Hoiei ere tokia egiten zaie, ez amatasuna feminismotik lantzen denean, Ainara, ala sumatzen duzu haiei gehiago begiratzeko premia? Bizipen hauek ere ezagunak eta gertukoak izan ditugu eta ditugu, bai jardunaldietan, iazko eudazkeneko mintegietan eta gure egunerokotasunean, nola ez, eta nik uste dut, feminismotik leku egiten jarraitu behar diegula, aizpatasunez eta maitasun eta goxotasun guztiakin, ez? Egia ere gai honen atzian ere topatzen dugula egoera bat, ez, nahia eta ezinaren esperientziak gurutzatzen diala, ez, askotan kapitalismoak ere neurri handi batean gorputza hauen medikalizazioa eta merkantilizazioa ere bultzatzen duela, ez, eta hemen ematen dian emozio eta bizipen festa horretan nola aizpatasunez gorputz eta emakume hauek
babestu eta lagundu, ez? Entzun eta zaindu, ez? Eta uste dugu hortik ere garrantzitsua dela. Eta gero, galdera honekin mugitzen zaiguna da ere, ez? Ama izan eta ezin duten horiek ere, zoriontsu izan daitezken beste leku batzuk ere eraikitzean egon daitekela jomuga, ez? Eta, hori amatasuna ez da irla bat mintegi edo arratsaldeko tarte hartan, egoera hau bizitzena izan emakume honek, konpartitu zuen gurekin, ez? Nola bilatu zituen, ama izan eta ezin izanagatik ere, zoriontsu izateko bideak, ez? Eta, kapitalismoak eta sistema heteropatriarkalak ez du asko laguntzen, ez? Baina, badaude, hau ere arrakalatzeko moduak. Eta honetan, uste dugu ere, oso lotuta dagoela gai hau edo galdera hau, biologiarekin, ez? Edo ama biologiko eta ama izateko desira edo aukera honekin, ez? Eta, hemen gure ekarpena, proposamena eta aldarria ere, ama izateko modu asko ere badaudela, eta naiz, eta hauek erdigunean, bizipen edo esperientzia hauek erdigunean ez dauden, hori izan daitekela, ez? Feministok egin dezakegun ekarpena, ez? Odoleko senide eta ondorengoak sortzea zaratago amatasuna bada bizitzako beste esperientzia bat ere edo izan daitekez. Eta, hemen ditugu bestelako esperientziak, adopzioak, senideen aurren etorkizuna sostengatzea, harrera familiak, eta, hortxe gure ekarpena, egoera eta esperientzia hauek ere, ematen dialako. Amatasunarekin lotuta, baina zabalago, familiaz ere mintzatu nahiko inateke orain, zurekin, amatasuna bezala familia ere badelako egitura patriarkal gisa, ez, patriarkala den zerbait, zen horretan eta zergatik, ez, nola izan da hori, eta bada familia sistemaren zutabe bat. Kapitalismo eta edo patriarkal zuriak, gure ustez, gure bizitzak antolatzen ditu, sistema kapitalistantzat funtzionala izango den familia ereduak sortu ditzagun, ez? Eta familia eredu hau, ongizate estatuaren zutabe da neurri handi batian, ez? Eta, mendebaldeko ongizate estatuaren ereduan eta gizarte politiketan oso presente dagoen familia egitura bada, eta honek herritarren erreproduzitzeko espero diren zenbait itxaropen eta bizi proiektu markatzen ditu, ez? Gure bizitza zikloak logika honetan antolatuz, ez? Heldutasuna, ikasketak, bikote izan, ezkondu, ugaldu, ez? Eta hau guztiak familia eredu nuklear eta heterosexualara bideratuak daudela usten dugu, ez? Eta uste dugu, familia hitz egiten dugunean, neurri handi batian sistema honek familia hori dula jomugan, eta irakurketa hau egitea erabat ezinbestekoa da, ez? Eta herritar bezala nun kokatzen gea, ez? Hortxe bizkat gure ekarpena galdera honekiko, ez? Nire familia esaten detenean, aurrean dudan lagun edo herritar edo bizilagunari ze etortzen zaio, ez? Nire gorputzaren irakurketa egiten dunean, ez? Nik ariketa guaindik inbar degula, ez? Eta horri ikusiko dugu bakoitzak sistema honek baldintzatzen gaitun familia baten irakurketa edo iruditegiaren antolaketa horretan. Bai, familia oraindik estamentu nahiko egituratua da eta gure egunerokotasunean uste duguna baino gehiago markatzen duen zerbait da. Eta horren aurrean guri datorkigun galdera bat da, zer egin behar den, ez? Familiarekin. Adibidez, okerez banaiz Lore Lujanbiok jardunaldi hoietan esaten zuen abolitu egin behar dela. Hori izan daiteke aukera bat, pentsatzen dut beste bat izan daitekeela, beste eredu batzuk bilatzea, edo zein kasutan nola ikusten duzue zuek? Familiak behar ditugu eta familien alde gaude, ez pentsatu ez gaudenik familien alde, baino guk ez dugu familia sustatu, emana zaigun familia hau eratortzen familia, erabaki aukeratu eta osatu, eta gaina uste dugu bizitzan zehar aldakorra izan daiteken zerbait izan daitekela, ez da honetan pixka planteatzen duguna da, ez
familia zaratago senidetasunaz, ez, edo sare edo airetasun kolektibo ez hausnartu behar degula, ez? Naiz eta agian familia estamentu bezala bat izan, gero gure egunerokotasunean behar ditugula bestelako airetasun eta senidetasun batzuk eraiki, ez? Eta bai, bestelako referente batzuk ezagutu eta gero guk sortu, ez, praktikara eraman. Eta bai, honetan oso garrantzitsua da, pues bai, beste praktika batzuk martxan jartzea. Bai. Eta beste praktika hauetan, pues adibidez, uste dugu gaur egungo familia ereduetan ematen dian genero rolak iraultzeko ezinbesteko beste eziera referente batzuk sortu behar diala. Uste dugu familian eta feminitatean oinarritzen ez diren zaintza egiturak eztabaidatu eta imaginatu behar ditugula, baina gero eraikitzera usartu behar gerela, eta hauetaz hitz egin eta ikusarazi, ez, askotan, eramaten ditugulako praktikara sare edo zaintza sare batzuk, baina gero agian ez gera gai gure herriko tabernan edo ez, kuadrian hauek konpartitzeko edo erdigunean jartzeko, eta uste dugu hori garrantzitsua ere badala, ez. Eta, bai, hause da pixkate proposatzen duguna. Bai, eziera aipatu duzu. Erantzun deten, pixkat igual galdu naiz, baina. Ederki gainera, Ainara. Eta egia da, eziera aipatu duzu, eta zeuek ezieraz aritu zaretenean aipatu izan duzue gurasotasun komunitarioa ere, ez da besteak beste, baina nahi nuke lehenbizi argitu dezagun, ez da zertaz ari gara diogunean gurasotasun komunitario bat, ez? Zer da? Bale, gurasotasun komunitarioa da bestelako familia ereduak erdigunean jarriko dituen ezierarako praktikak. Amatasuna gaur egungo baldintzetan oso emakume gutxirentzat da bizigarria, eta uste dugu garrantzitsua dela senidetasun iruditegi berriak indartzea. Gurasotasuna eta zaintza sare komunitarioen aitortza eta egiturak eta posible egiten dituen erreferentziak erdigunean jarri behar ditugu, eta praktika hauek ezagutzea zaratago orain arteko praktikak arrakalatzeko proposamena da egiten duguna, ez? Eta airetasun feministetatik airetasunak hori dakar, ez? Gurasoez aratago, edo ez gure iruditegian askotan etortzen dian bi guraso hiez aratago, bestelako sare edo airetasun feministak behar ditugula inguruan dauden amatasunak eta eziera ardurak sostengatzeko. Eta hori da pixkate planteatzen duguna. Egiturak eta sistemak ez du gehiegi laguntzen, baina uste dugu gaur egun Euskal Herrian ematen diala bide honetan dauden praktika asko, ez? Zati bai uste dugu gauzak egiten ari direla, ez? Baina agian hauek jendarteratu edo saretzean ez gaudela igual asmatzen edo ez gaudela oso egituratuak edo estrukturatuak. Baina uste dugu praktika berri asko ematen ari direla, azken urte hauetan, gu praktika berri pila bat ezagutzen ari gara, zer gertatzen da praktika hauei, gaur egungo instituzio egituratu hauetaz aratago, bestelako konstelazio edo iruditegi batzuk behar dituztela. Hasteko terminologian, beste batetik praktikan, baina beste batetik ere, normatiban edo legedian ere ez, beharko genitun, hauek guztiak benetako bestelako airetasun feminista batzuk posible egiteko. Amaitzeko, Ainara, kontu hauetaz hitz egitean etengabe oihartzun egiten duen hitz bat da, hain zuzen ere, zaintza. Ze lotura du honek guztiak erreprodukzio sozialaren eta zaintzaren krisiarekin? Saiatuko naiz motz pixkat gure ideia barne biltzen. Uste dugu bizitzak aurrera egiteko eta hau eraduinean erreproduzitzeko guztizko oztopoak ditugu, geroz eta gehiago, eta maiz hori guztiak merkatu kapitalistan mesedetan jartzen ditugula, ez? Geroz eta zailagoa da ongi bizitzea. Honetan,
gorputz batzuk boterea metatzen ari den bitartean, geroz eta sektore zabalagoak zaurgarritasuna eta esplotazioa, sektore batzuen zaurgarritasuna eta esplotazioa indartzen eta pairatzen ari dira, ez? Eremu produktiboak dena betetzen du eta erreproduktiboa bazterrean konpontzen saiatzen ari den zerbait da. Ez gizonek, ez estatuek eta ez gizarteak ez du ardura hartu zaintza lanekiko. Gu emakumean hitzok aldatu gara, baina besteok aldatzeko erresistentzian daudela uste dugu. Ez? Erabateko gatazka dugu kapital metaketaren eta bizitzaren bizigarritasunaren artean. Honetan uste dugu ugalketa eta bizitzaren sostengua edo bizigarritasuna ez dela justizia berdintasunean eta askatasunean oinarritzen. Bizitzak erdigunean jarriko dituen gizarte eredu justuago bat aldarrikatzen gabiltza, emaginetik, eta horri lotuta gure zaintza sistema jarri dugu jomugan. Bizitzaz eta zaintzaz ari garen honetan, ezinbestekoa da beraz amatasuna gizarte erakunde gisa duen papelaz aztertzea. Eta hortan uste dugu daudela erabat lotuta, ez? Eta hoxe, honetan gabiltza. Luze jarraituko genuke, gaia oso zabala eta sakona delako, baina dagoeneko uste dut hausnarketarako kontu asko utzi dituzula eta tira egiteko ari asko, beraz hemen utziko dugu, mila esker zure hausnarketa eta azalpen guztiengatik. Eskerrik asko zuei tarte honengatik. Eskerrik asko Ainara eta laster arte benetan mila esker. Aio. Mila esker. Gerate. Amatasun eta familia eredu inposatu ez eta eredu berri posible ez aritu gara, eta iruditeriak sortzeko eta aldatzeko tresna oso garrantzitsua da, hain zuzen ere, fikzioa. Horregatik, gaur fikzioari, kulturari, tartetxo txiki bat eginez bukatuko dugu. Badakigu emakumeak beti egon direla kulturan, sortzen, baina jakina den bezala, orain aletuko ez ditugun arrazoi asko tarteko, urte askotan ezkutuago egon dira, nolabait, ez dute izan gizonek izan duten presentzia. Ordea, zorionez, pixkanaka, baina geroz eta gehiago, emakumeen ahotsak eta begiradak toki handiagoa hartzen ari dira, zineman, literaturan, musikan, antzerkian, artean, eta narratiba eta representazio oso interesgarriak ekartzen ari dira, tradizionalki nagusi izan diren hoiengandik aldentzen direnak. Eta amatasunaren edo ez amatasunaren inguruan ere ikuspegi berri asko heltzen ari zaizkigu. Baita ez dugu esan nahi lehen etzegoenik, ez da hori inondik ere, baina orain oparotasun handiagoa ikusten dugu, edo impresioa gurea da, edo beste zabalkunde bat behintzat bai. Eta ez dugu asterik luzatzeko, baina zerrenda oso luzea izan daiteke, eta guk azkar batean ekarriko ditugu hemen burura etorri zaizkigun batzuk. Bai? Adibidez, literaturan dugu Katixa Agirreren Amek ez dute, Alaine Agirreren Karena, Mar García Puigen La historia de los vertebrados, Eva Baltasarren Boulder, Gemma Ruiz Palaren Les nostres mares, eta zineman Alauda Ruiz de Azuaren Cinco lobitos, Celine Sciammanen Petit Maman, Celia Ricoren Viaje al cuarto de una madre, eta Liliana Torresen Mamífera. Eta askoz gehiago izan daitezke, eta ez dugu hoietan sakonduko, agian saio berezi bat egin barko dugu emakumeek sortutako fikzioaren inguruan, baina bukatzeko oparitxo bat utziko dizuegu. Izan ere, Amaia Garzia zinema kritikariari gomendio batzuk eskatu dizkiogu eta hauxe bidali dugu. Zer da familia? Aita, ama eta seme-alabak osatutako familia da bakarrik, edo bestelako ereduak ere aurkitu ditzazkegu. Eredu heteropatriarkaletikan erakusten dituzten hainbat ikusentzunezko gomendatu nahi ditut, besteak beste telesaile eta filmak. Lehenengoa The Fosters telesaila dugu, Disney Plusen ikusgai dagoena, eta bertan Foster familiaren egunerokoa ikusten dugu. Familiako buruak bi emakume dira, Steph eta Lina, bikote direnak, eta Stephek aurretik beste seme bat, bikote hau hasi baino lehenago beste seme bat eduki zuen, eta hortikan aurrera
estefetalinak hainbat ume adopzioan hartu dituzte, eta hori izango da beraien familia. Bere lehen semea eta adopzioan hartzen dituzten hainbat haur, eta familia nahiko anitza da, eta kasu honetan hemen arazo asko ekarriko ezkio familia hori eta bikote honi, eta baita poztasun asko, ez? Zer da familia bat zaintzen dugun hori, ez? Hori da erakusten diguna film honek, baita uste oso interesgarria da egiten zaiguna Okorno pelikula, Jaione Kanborda zuzendari donostiarraren lana dugu. Lan honetan, ama izatearen zalantza horiek eta ama derrigorrez izatearen derrigortasun hori ikusten dugu, baita aborto klandestinoak, eta oso proposamen interesgarri eta polita izan zen, Donostiako Zinemaldian ikusi genuena, eta niretzat telesail bat eta familia eta ama zer den hitz egiten dugunean, Better Things datorkit burura, HBO-n ikusgai dagoen telesail honek, emakume bat ikusten dugu bere 3 alabekin, familia honetan denak emakumeak dira, eta aita non dagoen, ez? Aita dibortziatuta dagoen bikotea da, eta aita beti beste alde batera begiratzen du edo ia ez da gertzen. Tarduan, kasu honetan askotan esaten da, aita beharrezkoa dela, zergatik behar da, aita kanpoan dagoenean aita ez duenean zaitzen, eta ama eta 3 alaben artean, guztien artean zaintzen diren bitartean, familia hortxe dago. Eta azkenik, laburki, Koreedaren familian pentsatzen detenean eta zineman pentsatzen detenean, Hirokazu Koreeda zuzendari japoniarraren datazkit burura, bere zineman familia zer den askotan zalantzan jartzen du, Broker edo eta Life Father Like Son filmetan besteak beste, eta, nik uste Koreedak beti galdera berdinak egiten du, ez zer da familia, agian egunerokoan zaintzen zaituen ura, edo zu sortu zintuena. Erantzuna berarentzat oso argia da. Familia egunean eta zaintzen zaituen hori da. Eta hori da pentsatu behar duguna. Familia azkenean zaintzen digun hori da, bai aita, ama edo bestelakoren bat izan daiteke, eta niretzat hori ere baita izan daiteke familia. Eskerrik asko Amaia, apuntatuta beste 3 horiek zerrendarako behintzat. Nire zerrenda luzeegia da, zut bizitza bat, baina gehiago beharko dudala. Bai, bizitza, denbora, dedikazioa, ez dakit zer den, horrela kriterio handiagoa izanen dut, baina bai, eskertu ditut nik behintzat komendio hauek, eta denbora beharko dugunez, hori bai orduan, igual gonbitazenane, saioa hemen utziko dugu. Bai, onaino gaurkoa. Amatasunez, eta ez amatasunez, guzti ez entzunartzeko, egin berria laguna. Ba, onaino gaurkoz, amatasunari buruzkoa, ez amatasunari buruzkoa, familiari buruzkoa, eta baliatuko dugu tartetxo hau, eskerrik asko, hemen aditu diegun ahotsoiei, izan ditugulako gurekin Maite, Amaia, Maialen eta Ainara, eskerrik asko. Izen ez horrela, Ja, konfiantza, baina eskerrik asko. Adrien gehituko dugu. Eta Adrien gehituko dugu. Ni esker denoi, argi pixka bat jartzeagatik kontu hauetan guztietan, jarraituko dugu alabearrez, familiaz eta amatasunaz, eta beste, hausnartzen eta solasten. Zuri ere entzule, eskerrik asko eta laster arte. Aio! FM.